zure esan dezurik ino. Ni jumer baina. Behatu zatoz, Bai, ondatu atazkua. Bai, atazkua, egunero atazkua. 2 minutu, gozo. Bueno, hasi lanen, gauan emango zu. Eskoak inatziko nezizko. Bai, hasi berko. Venga, siestanen. Hau jaso zaten, no? Bai, bai. Hauen dio! Oine neska izan bertzi! Araita lasai. A ber, ze lasai, oin ze, hainbeste balio zea botatzen da. Venga, fuera mendik, ze begira. Oine, zea egin. Behin, aurreno balditia eta ja, zea, dana botatzen. Kontu eru gabe, venga, atia hor dana. Hain, ire kontu, ire alako eiz da. Venga. Joder, oine, neska izan bertzi. Ai, mutiko gandu dator. Kaixo mutiko, borandu nintzen pixatez. Bai, eski, arazotxo, deukiet. Bueno, lasai, eskizkatu. Vale. Bueno, garbitzen hasiko naiz, Bai, nalde zeuzote jatero. Lasai. Bale ba, bueno, siestari joan. Vale, aio. Joder, mutiko, notatzea berrila zela, Bai, nire garbitzen egiten la pitxera, erori zai. Bai, lasai, ez dira balio dik. Baina kontu ziule pizkat, joder, etxia, bustatu nola zu da, Bai, barkatu. Bueno, segi hola, Bai. Bueno, hau, basura otako eto no? Bai, bueno, alase, nahi hor utzit. Vale. Genero. Desberdintasunik Ez,